Kaixo guztioi, gaur informazio kanpaina berezi bat aurkeztuko dizuegu, jarduera fisikoaren eta osasunaren inguruan. Normalean jarduera fisikoa entzuten dugunean, pentsatze dugu kirolari profesionalentzat zuzenduta dagoela, baina ez da horrela. Gure gorputza zaintzeko eta burua baita ezinbesteko tresna bat da, eta azken finean kanpaina honekin lortu nahi duguna da jendearen ohiturak pixka aldatzea eta ohitura osasungarriak bereganatzea. Esan dugun bezala, jarduera fisikoa ezinbestekoa izango da gure bizitzan osasuna edukitzeko. Baina gaur egun, gure gizartean jarduera fisikoari ez zaio inolako lehentasunik ematen. Orduan, mugimendu eza horrengatik, gure gorputzak hainbat arrisku sufritzen ditu. Adibidez, depresioa, obesitatea edo neke kronikoa. Aipatutako arriskuak ekiditeko jarduera fisiko erregularra egin beharko dugu egunero. Eta honek gure gorputzaren, bihotzaren eta burmuinaren osasuna hobetuko du. Gainera, jarduera fisiko erregularrak hainbat onura ematen dizkigu. Hala nola, onura fisikoak, onura kognitiboak, onura emozionalak eta onura sozialak. Onura fisikoei dagokionez, indarra eta energia ematen digu. Onura kognitiboei dagokionez, arreta eta memoria hobetzen du. Onura emozionalei dagokionez, estresa gutxitzen du eta umorea hobetzen du. Eta bukatzeko onura sozialei dagokionez, jarduera fisikoak empatia eta talde lana sustatzen du. Naiz eta ikasleek onura eta arrisku hauek dakizkiten, orokorrean beraien egunerokotasunean zaila egiten zaie ohitura osasuntsu hauek aurrera eramatea, zeren dakizuenez pantailek eta teknologiek arrisku bat suposatzen dute eta beraien jardueretan eta ekintzetan kalte asko bermatzen dute jarduera fisikoa burutzerak orduan edo kaldera irtetzerak orduan. Berez moek adierazten du gutxi gora bera 8 eta 10 ordu bitartean ez egita gaudela, eta horrek gure osasun fisiko zein emozionalerako kalte bat da eta hainbat gaixotasun eragin ditzazke, hala nola sedentarismoa, obesitatea, estresa edo gure autoestimoa jaisten duelako. Ikasleek arazo hauei aurre egiteko jarduera fisiko gehiago bultzatzea egokia litzateke edo behintzat minutu edo ordu gehiago mugimenduan egotea. Hala ere, normalean bi termino hauek kirolarekin erlazionatzen ditugu, baina ez da horrela izan behar. Izan ere, jarduera fisikoa egitea, pasio bat ematea, dantzatzea edo bizikletan ibiltzea izan daiteke. Moaren arabera, gutxienez egunean 60 minutuko jarduera fisikoa burutu beharko litzateke, baina ez da izan behar jarraian, baizik eta egunero 2 edo 3 alditan egitea komenigarria litzateke. Eta gainera, jarduera fisiko hau burutzerak orduan, noski gustukoa izatea lagungarria izan daiteke. Horregatik, ondoren guk egiten dugun jarduera fisikoaren hainbat adibide aurkeztuko dizkizuegu. Ni egunero unibertsitatera ibiltzen joaten naiz. Nik egunero etxeko eskailerak igotzen ditut. Ni lanera bizikletaz joaten naiz. Nik adibidez, entrenatzea joaten naizen bakoitzean bizikletaz noa. Familiei dagokionez, familien papera oso garrantzitsua da, ikasle bizimodu osasungarria lor dezaten. Familiek azken finean aurren ohituren oinarri direlako. Gaur egun lan erritmoak, estresa, pantailen erabilera eta asko handitu dira, eta etxean askotan ez da jarraipenik egiten elikaduran eta jarduera fisikoan.
Bueno, esan dugun bezala, familia aktibo batek haur osasuntsuak eta zoriontsuak hazten ditu. Beraz, gurasoak mugimenduaren eredua izan behar dira, jarduera ezberdinak proposatzen haien semei, adibidez, mendira joatea, paseoak ematea, jolastea eta bar. Hau da, etxean elikadura osasungarria eta mugimendua uztartzea izango da oinarria. Behin familien papera aztertuta, eskolaren papera aztertuko dugu. Bertan, jarduera fisikoari ez zaio garrantzi handiarik ematen, izan ere, gorputz hezkuntzak beste ikasgai batzuekin alderatuz ordu gutxiago ditu. Honek esan nahi du, aste osoan zehar ordu gutxi ematen dituztela mugimenduan, eta ondorioz ordu asko eta asko ematen dituztela ikasgelan eserita. Gainera, aurretik esan bezala oso garrantzitsua da ikastetxearen eta familien arteko komunikazioa. Eta askotan hau ez da egokiena, beraz hau ere hobetzen saiatu behar da. Hau konpontzeko eskolak jarduera fisikoaren sustapenerako espazio bihurtu behar du. Horretarako alde batetik oso interesgarria da ekintzak planteatzea, non jarduera fisikoaren sustapena ematen den. Honela, eseritako orduak murriztuko dira eta jarduera fisikoa egiten ematen diren orduak handitu egingo dira. Bestalde, jakina da, eskolaz kanpo ikasle guztiek ez dituztela aukera berdinak. Hau da, maila sozioekonomiko altueneko familiek aukera gehiago dituzte jarduera fisikoa egiteko eskolaz kanpo. Beraz, garrantzitsua da ikastetxeak maila sozioekonomiko baxueneko ikaslentzat eskolaz kanpoko jarduerak dohainik eskaintzea. Honela guztiek izango dute aukera eskolaz kanpo ere jarduera fisikoaz gozatzeko. Eta azken finean, eskolaren paperak guztiek jarduera fisikoaz gozatu ahal izatea da. Ondorioz, esan dugun bezala, eguneroko mugimendu txikiak hala nola paseatzea, eskailerak igotzea edo dantzatzea nahiko dira gure gorputza aktibo mantentzeko eta gure osasuna hobetzeko. Familiek eta eskolak elkarrekin lan egin behar dute ohitura osasungarriak sustatzeko. Ez da beharrezkoa asko egitea edo bat-batean guztia aldatzea, baizik eta garrantzitsuena da egunero pixka bat gehiago mugitzea eta mugimendua ohitura bihurtzea. Azken finean mugimendua eta osasuna guztion ardura da. Eta horiek bi lotuz gero, gizartea zoriontsuagoa eta aktiboagoa bihurtuko da.